uztailaren batean, Eibarren bilkura eta bilduko gara informazio eta dokumentazio bilatzen dugun profesionalok. Asmoa izango ditzateke, danak egia esateko hiru izango genituen, eta sektore osoko profesionalei zuzenduta egongo da. Asmoa izango ditzateke, ahalik eta iritsi gehien bildu, eta ahalik eta adostasunik handiena lortzea etorkizuneko lankidetza aukerak diseinatzeko. Esan bezala, hiru helburuak izango ziren. Lehenengoa izango zen informazioaren eta dokumentazioaren kudeatzaileak elkartzea bilkura batean, mahai ingurua formula erabiliz, uste dugulako parte hartze handia gehiago ematen dugulako. Bigarren helburua izango ditzateke, arlo profesionalaren diagnostiko orokor bat egitea, eta hor AMIAT metodologia erabiliko dugu, non aukerak, mehatxuak, indarguneak eta ahulguneak jorratu dugu. Eta, bukatzeko, etorkizuneko elkarlaneko aukerei buruz hausnarketa bat egingo dugu, eta aldi berean proposamenak jasotzen. Gaur egun informazio eta dokumentazioa lantzen dugun profesionalon sektoreak ez du egitura sektoreik. Egia esateko nahiko gabezia estrukturala ditugu, eta uste dugu hobeto esanda plangintza tresna estatiko bat beharko genukela, eta beste erronka bat izango genuena izango zen dokumentazio ikasketen inguruan. Gaur egun dokumentalistak prestatzeko Euskal Herrian ez dago ikasketa unibertsitatearik. Orduan, alde horretatik gustatuko litzaidake ikasketa universitarioak izatea, eta horrela lanean ari gara alden. Momentuz gaude era embrionario batean, baina gure helburua izango litzateke horixe, unibertsitatean dokumentazio eta informazio inguruko ikasketak izatea.